Kaixo, egunon eta ongi etorriak gure asteartean saiora, gaur beti bezala elkarrizketekin hasiko gara. Kaixo, egunon Andrea, zein ekarri diguzu gaur? Kaixo Maite, gaurkoan Subane Uribarrena ekarri dugu eta bideo batekin aurkeztuko dizuegu. Subane Uribarrena dugu gurekin. 11 urterekin hasi zen Arraunean eta egun 19 urterekin lehen mailako Euskotren Ligan aritzen da Arraunean. Arraun Lagunaken traineruan. Trainerunek 5 urte eskas izan arren lehen mailako lehen postuetan egotea lortu du. Eta banderak irabaztea ere heldu da. Gaurkoan gurekin Subane Uribarrena. Kaixo, egunon, gaurkoan gurekin Subane daukagu hemen, kaixo. Hasteko zergatik eta nola hasi zinen honetan eta noiztik? Duela 8 urte hasi nintzen Arraunen, eta aurretikan beti izan naiz neskat bastante kirolaria eta gustatu intzaitena, ez zaitela inoiz gustatu etxen egotea, eta egia da aurretikan 7 urtez edo jolasten nula belar jokeia. Eta plazan ibiltzen nintzen Trintxerpen herriko plazan mutil guztikin jolasten futbolen eta hola, danakin peleatzen hor. Eta Ilunbeko klubeko direktibako bik ikusi ninduten, eta esan ziaten, oie, txagala, tu, ja vendreia sarremar, no seke, eta 11 urtekin esan nuen, venga, animatuko naiz. Eta azken, hola, atea zana pixkat broma tarten bezala, azkenen hurrengo urteko iraia iritsi zanen, torri zian, eta esan ziaten, bihar entrena atxaldeko 7:00. Eta ni, bale, eta hor txeju nintzen, 18 urteko neska talde batea, eta ni 11 urtekin, eta hola zen nintzen, hola pixkat. Eta txikitan pentsatzen al zenuen horrelako zerbaitetan bukatuko zenuela? Ez hori, azkenen egia da beti konstantzia ukietela egin ditudan kiroletan, baina gustora ikusten nintzen jokeian jolasten, baina hau etorretzaiten pixka de rebote eta egia nekala afizia edo gustatzen zaitela amakin beti kontxa ikustea jutea o estropak ikustea azte baina inoiz zenun, beti igual esaten nun, jo, bai, papio guztia zaita Arrauna, pero ikusten nun urrutiko zehose bezala. Eta azkenen hori, de rebote, 8 urte Arraunen. Bal zegoen zure familian aurrekarririk? Ez, nire familian zeuden aurrekarik jokeiekok, nire izeba Realen egon zan jolasten tola, eta nire amak Kreston urte pilaz jolastuzun rugbyan, baina Arraunana ez egia da badauzkagula lagunak Arraunen ibiliziala, baina inoiz ez diatela esan, jo, animatuko zinak Arraunea. Eta igual egia da bat Trintxerpen justo bani pixkat gaztegoan nintzen garaien, igual ekipoa potente zeola eta egia da auzoan entzute zala. Eta igual ja pixkat arreta daitzeziala, baina aurrekaririk nik familin ez etuki. Eta traineruaren ibilbidea, badakigu traineruak 5 urte dituela, zer nolako ibilbidea izan du eta zein izan da palmaresa? Hoi da, aurten da 5. urtea eta ni lehenengo urtetik hasi nintzen, gero 2 urtez egin nun trainerua, urtetez utzi nun eta oain berri zenago, hau nire 4. urtea trainerun. Eta lehenengo urtean, nineon teletan ibiltzen, bote txikitan ibiltzen beste ekipo baten, eta lagun batek esan ziten, jo, Arraunen hasiko naiz, oseke udan, eta nigo haindikan 15 urten ezkan, eta DBH lauen baldin bazade, haindikan ez zinezu trainerun Arraunin, baina patrona bezala jun zaitezke, eta nola ni txikiagotan patrona ibilitan egon, esan ziaten, jo, etorriko zinean pixkat esku bat botatzea, eta horra saldu nintzen, danak ni baino heldugok, flipatu nun, porque jendea dana berria zan, eta esan nun, joe, donde me estoy metiendo Subane, porque, claro, nik, 15 urten ezkan, baina nila banera batzen urtek Arraunen, eta ikusita horko situazioa esaten nun, jo. Eta, lehenengo urtea egia da, justu ibili ginala jendeaki, baina nahiko txiku ningen nula liga, leheno bakarri Gipuzkoako liga zeon, eta oan ja jundia pixkat ligak finkatzen diferentek, eta Gipuzkoako ligan lortu genuen 6. postu bat. Gero ja 2. urten, notatzen zen bloke gehiago zehola eta hola, egia da, bajak eta lauki genitun ze pixkat irregulari daudeola emakumetan. Baina, beste pauso bat aurrera eman genuen, eta hor lortu genuen
laugarren gehatzea Gipuzkoako ligan, eta gero Kontxai begira lehenengo urtea izan zen onartu genuna postua traineru donostiarra bezala ja pase zuzen aukitzeko. Egia da lehenengo iganden ez zaigula bate ondo jun, baina gero bigarren iganden buelta ban genion, eta uste hor 6. o 5. ingenula. Eta gero, 3. urten ni enintzan egon, bukatu nun justo batxi, unira pasatzeko udara, eta esan, nahi pixkat udara pixkat aloloko, eta hor enunin, eta hor lortu zuten lehenengo aldiz Donostiako traineru batek goi mailan ibiltzea, Euskotren Ligan sartu zean, nire taldekok, eta hor pixka maila palagon, laugarren nintzuten ligan, lau klasifikatzea eta laugarren nintzuen, eta Kontxane bai, ez dakit, sunatuko izuen hor, kristonolatuko egon zean urte eta hola, urte hortan bai Kontxan laugarren lortu zuen, baina hor ja ez ginen herriko traineru bat borrokatu behar izan genuen sartzeagatik Kontxan, ze Donostiarra eman zioten Kontxako pase zuzena. Eta gero, aurreko urten berriz itzuli nintzen, eta hor Euskotrenea sartu ginen, eta 3. genuen, lautikan, eta pixkat beste maila batekin, ze hor bagenekan hor atzea biratze genuen, salbazioa biratu behar deuz, lehenengo 3ak lortze zuten pase zuzena aurtengoako, baina eman genuen beste pausa bat aurreaka, eta regata baten danak esate zuten San Juanek dana eramango zula, eta Ondarruko bandera irabazi genuen. Lehenengo ekipoa izan da bai Donostiakoa, eta gaina emakumena elitean olako zerbait lortzen. Eta gero Kontxan laugarren genuen. Eta horten ikusiko. Euskotreneko pasea daukeu, eta ondo egea lanen. Eta destensotan eta bigarren postua egea lortzen, pero uste dugu udarako oaindikan baukeula lan aiteko eta gora egon gaitezkala. Nola entrenatzen du arraunlari batek? Garezia da kirola? Egon ez pentsatzen hor galdera hortan, eta pixkat alderatzen nik jokei egiten nun garaien, eta azkenen jokei egiten nun garaien, bai esatet, erosi behar ditun zapatiak, erosi behar nun estika, erosi behar nun protektorea, guantea. Gauzak erosi behar ditun, eta askoz diru gehiago gastatzen nula, eta bere zaharrauna, zukute zeatek Katalonea, eta postorogatik maila atzauzkezu, eta kamistat, eta hola zoazela ureta. Egia da gero, igual arropatola bai dela gerestia, baina ekipok emate iztula, eta orduan azkenen urte zoazela zutzako gatzea, ez da futbolen bezala igual itzuli marrezula ekipazioa, eta zutzako gatzea. Klub batzutan pagatze utela isairu urteagatikan, ni justo suertez egon naizen ekiputan ez patu behar izan, igual beti Gabonetako rifak saltzen 50 marrorateatzei duzu, eta hoi klubantzako joa. Neri etzaitin arrauna garestia etzaitin gauza da, egia da, astebururo kotxea jarri bar baldin badezu, peajek tala horria bai juten dela gairua. Eta alde hortatik galtzen ateatzea reala. Errazalda hori gainontzeko bizitzarekin ustaratzea? Nik notatzen, hemen egonen, oain Bilbonago ikasten, eta hemen egonen egia da igual errexago ez daitela, etxe neon, nire ikasten untala, baina etxe neon, nire gauzan ezkan, eta klubea juten nintzen, eta danakin entrenatzen nun. Oain azkenen Bilbo neon da, bakarrik entrenatzet egunero gimnasion, eta azken finen unibertsiaren dauzketu ordutegi batzuk, ez diatena, nik ikustitu nire klaseko estatzuk eta esatutu, atxalden lan aiteet, nik ez dauketela aukera, nire atxaldea da entrenatu eta listo. Eta gero aste burutako australetan ibiltzen naizela korrika eta presaka, oain bai etorren naiz korrika, motxila hartu, klubera jun entrenatzera, berandu iritsi etxera, goiz esnatu, goizeko 8-behatzitatik aurrea entrenatzen egon ja larun bat eta igande, eta azkenen zaiaiteala. Hortaz bizi altzaitezke? Ez, definitivamente ez. Lortzen dugu dirua, eta orain aurreko urtean egin zen Euskotren Liga eta ACT Liga da mutilena, leheno ez zeuden sari ekonomikok nesketan, eta orain estropa guztietan daude sari ekonomikok.
pero, claro, estropa berdina jokatzen zu mutil batekin, mutilena eta neskena toki berdinen, eta mutilen lehenengo saria igual dira 5.000 euro, eta neskan lehenengo saria dira 1.000 euro. Orduan, eta hori zatitu behar da, ekipoan dauden guztientzako, igual estropadako ateatzen dituzu 15 euro. Esan nahet, ez dakit. Aurreko bi galderekin lotuta, arraunlari gizoneko egin baldago alderi? Bai, ez da igual bakarrik ere arraunlari gizona, gero ere bai klubakoitzak dauken botere ekonomikoa dela ere bai. Esan dizuten bezala, estropadetan, adibidez, kontxan bai berdindu egin dira sariak, aurreko urten inzan pausoi, eta gauza asko berdindu diala emakume eta gizonezkon arraun mailan elitean, gero atzetik handagoena, horre bai, oraindik lana dago, baina eukitzea kapazitatea arraunlari bategatik 12.000, 24.000 euro ordaintzeko nire dutza zait pasar. Gero esate dugula futbolataz, kriston milioia diala, eta bai kriston milioia dia, baina arraunen ebaia izala pagatzen pertsonategatik 12.000 euro. Eta emakume bezala kriston diferentzia daude, esan dizut bezala, ez naiteke hortaz bizita, ez dituzte inoiz iritsiko bezala hortaz bizitzea, baina mutil batzuk, bai, alde hortaz bizi, sobera baina. Joder. Eta berdintzera aldera goaz? Gauza batzutan bai, beste batzutan ez. Gero ere bai, gu geuge azkenen hortan harri jartze ditugunak ere bai, emakumeak bera gea. Nire ez dela pro de guazen hau aldatzea, guazen berdintasun hori bilatzea, baina askotan gure bai gehala harrera jartze ditugunak, baina egia da kriston lanketa iteala, Donostin kriston lanketa idala egiten emakumen arraunagatik, azken finen bi emakume talde ukitzea elitean, lehenengo mailan nik uste hor badaola lanketa atatzen, eta ari direla gauza berdintzen, pero aldere kriston bida dola baina. Kirol guztietan bezala eta bizitzako arlo guztietan bezala. Eta etorkizunera begira zeintzuk dira zure edo zuen hurrengo erronkak? Pertsonalak nik uste diala urtero zure egoera fisikoa hobetzea, gero eta hobeto sentitzea, nik uste arrauna dela kirol bat esperientziaren bitartez handitzen zehala. Beti esatea, 7. urtera arte, etzeala hasten ondo arraun egiten. Eta orduan, pixkanaka hori hobetzea eta talde ez dela, ez egotea begiratzen, aurreko urten pixkata eginean salbazioa begiratzen, eta aurten ja ez da, begiratu behar da, porque despistatzen zeanen posteko mela tostada, pero azkenen ja goruntzeotea behirat, ze euki behar dugu jarrera bat talde irabazle batena. Eta ja bakigu irabazteko aukera dauzkeula aurreko urten demostratu genulako. Eta orduan ja salto hori ematea eta aldan dena irabaztea behintzat. Zeintzuk dira zure bizipen honenak, aurrenak eta gogorrenak? Honenak 1000 dauzket, nik uste azken finean astebururoko bidaiak eta talde neotea eta toki desberdinak ezagutzea eta jendeare bai arraunangatikan. Oain arte igual importantena edo aurreko urten Ondarrun bandera irabazi genunen. Baina, alditut esan 1000 esperientzia hona azken finean. Ez dauketelako ez da bat esatetela ze gaizki honintzen hemen, ez dauket esperientzia txarri. Egia da badaudela momentu ikustezula hor bandera galdu ezula 3 segundugatik, ez daudela zure ondo lesionatu itezeala eta igual momentu hori diala gogorrak, berez arraunak ez dizkit momentu txarrak eman, beti positibok. Eta dakizun bezala eskola batean gaude, ze oroitzapen dituzu eskola garaiaz? Sartu nahi zen, esan dut, zeman demora ikastu, 2 urte 3 ja ikastolan sartu gabe, eta ni kriston rekuerdo nauket ikastolako egia da, txikia nintzala pixkat, nintzen oso txikia, kostatzen zitaiten aztea, eta nintzen pixkat demonio gote, pero beti rekuerdo naukiet, eta askotan ugain unibertsitaten batxillerren honen esaten nula, ja ukatu nahet ikastola, baina batzutan unibertsitaten hau, eta pentsatet, ze guztua
ondo neon ni ikastolan hemen egoteakin alderatuta, pero onak, beti bezala, irakaslekin liskarrak, esi pikatu eta ala, ni bastante bidurria izan naiz, bastante ordu pasaitut kalen, baina, bueno, alere rekuerdoko nadazket, eta lagunak eta ere bai. Eta orain zuk zer esango zinioke zure berdina egin nahi duen norbait? Ondo pentsatzeko, ze arrauna mundua da, beti gauden ikusten urtero gaudela esaten utzingo eta ezin dugu inoiz utzi eta gauzak argi aukitzeko, ze denbora asko kentzen du, ordu asko kentzen ditu eta azkenen iten gustuagatik inbaizula eta sartu behar dela mentalidadekin benetan disfrutatzekoa. Eta hori argi auki behar dezula, ordu asko kentzezkizu eta entzuten egotea zure kuadriako jo esketzea gehatzen, zure familia esketza, toz gukin oporreta eske. Eta hori argi auki behar dula, pero behin sartuta eta gozatze baldin bagu, kriston kirola dela eta kriston pia disfrutatuko dula. Eta DBH lauko ikaslei zer esango zenioke? Antzekoa, ni adibidez hain beti garai hauetan etortzen dira beste ikastolatako batzuk kursio eta hola ematea arraunea eta ni beti animatzea ditut, astea. Gustatze baldin bazaizu, esan duten bezala, kriston kirola da, baina justo egia da, igual gustu hartu behar diozula txikiagoa zeanen. Gazte-gaztetatik hasi behar zela, ze DBH lagunen aste baldin bazea, hor ja parranda astea sartzen, eta ikustezu, hainbeste ordu kentzen dizkit kirolonek eta lagunekin gutxi nago, baina, bueno, disfrutatzea. Bale, honekin bukatzen dugu, eskerrik asko, eta... Elkarrizketagatik eta orain eroberriarekin pasatuko gara. Kaixo Aitzol, egunon? Kaixo Maite, gaurkoan 3 eroberri jarri dizkizuet. Lehenengoa da, gizon batek bere katua utzi zuela komunian sartuta, atea itxita, bere etxetik joan bartzerako eta hor seguru egoteko. Eta iritsi zenean etxera ikusi zuen, katua atzegoela komunian. Eta hurrengo egunean jarri zuen kamera bat, eta berriz katua komunian utzi zuen, eta ikusi zuen katua kaltzola atea irek, eta hor ikusten dugu katuak oso olistuak direla. Eta bigarrena da, zebrak marradunak direla, bitxoak usatzeko eta bitxoiek nora pikatzea dioten gaixotasunak pasa aldizkete eta gaixotasun horiek ez dituzte. Eta azkenekoa da, gizon batek bere etxeko komunean obrak egin zituela eta 4 katu zituen eta bukatzerakoan obrak ikusi zuen bakarrik 3 katu zituela eta langileari deitu zion eta esan zion lurra irekitzeko eta hor zegoen katua eta zortan dira bizirik zegoen. Jo, ez da susto. Eta hauek izan dira gaurko 3 eroberriak. Bueno, eskerrik asko egoteagatik eta horrengo astera arte.